Kaixo, ongi etorria, ardaz simetria egiteko zuzen batekiko simetria da. Orduan lehenengo zuzen bat beharko genuke. Adibidez, R zuzena. R zuzenarekiko simetria egiteko deituko diogula SR. P puntu bakoitzari beste P lehen bat egokituko zaio, eta hori higidura bat izango da. Nola egiten da hori? Adibidez, nik baldin badut P, lehenik zuta bat egin behar dut zuzen honekiko. Orduan jarriko torrela, erregla, onderen eskuera edo kartaboia berdin du, eta lortu dezaket ja zuta egitea. Ondoren lortu dudan zuzen hau gure simetria ardatzaren beste aldera eramango dut, eta zuzenetik pera dagoen distantzia izan behar dulako zuzen honetatik P lehenerak konpasa erabiliko dut. Orain lortu dut ardatz simetria bitartez P hau P lehena izatea. Eta nola egiten da puntua izan ordez irudi geometrikoa baldin badugu. Lehenengo erpinak izendatuko ditut. Adibidez A, B eta C. Ondoren zutak marraztu behar ditut. Bat, bi, hiru, orain zutak luzatu egin behar ditut. Bat, bi, eta hiru. Bi puntuetatik errerako distantzia berdina izan behar duenez, konpasa erabili beharko dugu. Hau da bat, A puntua, jarriko dut hemen. B. Eta C. Hiru erpinak lotzea besterik ez zaigu falta. Eta izendatzea. A lehena, B lehena, C lehena. Bukatzeko esaten badigute lau puntu hauei simetri ardatz hauek aplikatu. Nola geldituko lirateke? Hortarako grafikoa ondoan jarriko dut hobeto ulertzeko. Bi lau, hemen da. Ordenatua hau da. Simetria ardatza hau baldin bada, pasatuko litzake, ara, nola izango litzake, bi izan berrian minus bi eta altura lau. Orduan, A lehena, minus bi, lau. Lau, 0, lau eta 0, hau da, ez du alturarik. Lau, 0 horrekiko nola geldituko litzake, minus lau eta berdin alturarik gabe. B, minus lau, alturarik gabe. C da, minus bi, minus lau. Minus bi, minus lau, hemen dago. Aplikatzen badiogu, simetria ardatz hau nola geldituko litzake? Honea etorriko litzake. Bi eta minus lau. Eta amaitzeko, D, 0, bost. 0, bost, hor dago.
puntu hori nola geldituko litzake? Ez litzateke mugituko. Puntu bera izango da. Simetria ardazan bertan dagoelako. Ondorioz, D lehena izango litzake baita ere 0,5. Orain, abzisakin hasiko gera. Abzisa badakizue hau dela, eta hasi beharko dugu berrin egiten. Esan dugu hau dela. Ze gertatzen da? Orduan, bera joango litzakela, beruntz. Noraino? Jarretuko luke bi izaten, baina -4 arte. Orduan izango litzake, bigarna jarriko diot, bi -4. Urrengoa, B, esan dugu hau dela, lau 0. Ze gertatuko litzaiguke? Ez ditzatekela jetxiko, ez ditzateke mugituko, leku berdinean jarraituko luke. Zergatik? Ardatzean dagoelako. Orduan, B. Bigarren hau, izango litzake, lau 0. Urrengoa, C, hau da. Ze gertatuko litzaiguke, goruntz joango litzakela. Simetria ardatz hau delako. Ze gertatuko litzaiguke orduan, -2 izaten jarraitzen duela, baina igoko litzakela laura. Eta azkena, D, 0,5 da, ze gertatuko litzaiguke, joan beharko lukela, beruntz hau simetria ardatza. Noraino, -5 arte, orduan, D izango litzake, 0, -5. Pentsatzen dut, konturatu zerala, ordenatuarekiko egiten dugunean simetria, aldatzen zaiguna dela isaren koordenatua. Ikur aldatu bat zaio. Plus dena minus, eta minus dena plus. Eta 0 ez aldatzen. Eta abzisakin alderantziz, iaren koordenatuari ikur aldatu behar diogu. Lau izan berrian minus, -lau izan berrian plus, eta plus izan berrian minus. Eta 0 ez du ikutzen. Honekin, ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?